Bai, baina eske Mugendo zen gure sortzailea japoniarra zen, baina Londresen sortu zen. Berez, Londresen sortu ostean, gero joan da, Mugendo ere ematen da estatu batuetan, Mugendo ere ematen da Italian, hemen... Zinon dela beraz, ez? Eso, eta ari gara Mugendoari buruz, Mugendoan nork irabazten du? Hemen kaoaren kontzeptua badago edo nola gertatzen da irabazle norbait? Ba, ez bakarrik ea nor sartzen duen gehiegi punto gehienak. Beraz, denbora bat agortu behar da, eta denbora horren barnean punto gehien lortzen dituenak irabazten du? Bai, hori zen. Beraz, imaginatzen dut, erresistentzia fisikoa ere Mugendoaren parte oso garrantzitu bat izango dela, ez? Azken finean, konbateak nolabait agortu behar dira, ez? Bai, hori izango zen alde fisikoa, fitnessa, lehen esan dugun. Eta etorkizunari dagokionean, ezakit zuen buruei nolabaiteko helburuak jartzen dizkio zuen, edo berriz ere txapelketak lortzearen grina hori piztuta daukazuen. Bai, nire txapelketa gustatzen zaizkit, eta txapelketa gehiago egingo ditut, baina nire lehenengo proposamena ez da nik txapelduna izatea, baizik eta nire ikasleok txapeldunak izatea. Ez gehiegi leietan, ez txapelketan, baizik eta haien bizitzan, umeetatik eta helduentzako ere. Zuk itxaso, non daukazu zure helburua markatuta, zure umeengan edo zuregan? Bai, umeak eta helduak eskola bezala handitzea denak. Eta umeen artean, ez dakit ikusten duzuen, talentu berezirik, badago norbait etorkizunean munduko txapeldun zein daitekeenik? Bakoitza bere talentua du. Bai, ez? Baina, printzipioz bloke bezala ulertzen dituzu, ez? Individualtasunak, estilo horren garrantzizkoak Mugendoan agian? Ez da garrantzitsua. Importanteena da taldea eta importanteena da talde bat danok egora edo igotzea. Bueno, lehen ikusi dugu, Indautxun badagoela Mugendo lokal bat. Hau, imaginatzen dut, edonorentzako irekia dagoela, ez? Bai, edonorentzako irekia dago, baina ez bakarrik Indautxun ere, Mazarredon, Kosme Etxebarrieta kalean, eta berez Amurrion. Umeen inguruan ari gara, baina adibidez, adin nagusia daukan pertsona batentzat ere gomendagarri izan ahalko litzateke, Mugendoa praktikatzea? Bai, guztiz gomendagarria. Ikasi nahi duenak, guk gure eskolako ateak zabiltzen diegu, guk irakatzeko. Bai, Indautxun eta baita Amurrion ere, ez? Bai, Indautxun, Mazarredon goratzen dut eta Amurrion. Oso ondo badakizue, zerbait ausarta praktikatu nahi baduzue, zerbait gomendagarria eta balore espiritualak irekiko dituena, badakizue non dagoen Mugendoa. Itxaso Martinez, eskerrik asko gurekin izategatik. Alex Cruz, zuri ere eskerrik asko, Hamaika Telebistan izategatik, eta sorte hona daukazuen, bai zuen txapelketetan, eta ere garrantzitsuagoa zuen umeekin eta zuen entrenamenduetan. Berdin, eskerrik asko. Zuek ere agurtzen zaituztegu, urrengo astelenean, badakizue, atletiken inguruko programa hori badagoela, Arrobia, Ziara Aranbarrirekin, eta asteazkenero bezala, kiroleroak. Ordura arte, ondo izan.